eta batez ere da, agian ez digutelako esan, ez? Sare neuronal sarkorrak benetan zeiten duen. Bain dela gutxi ikusten duen tuit bat, Jan LeCun, dela lehenengo sare neuronal potente bat egin zuena, New Yorkeko unibertsitateko irakasle da, bai, esaten zuen, orain, enpresa guztiak dola atope finetuning deitzen den sistema bat erabiltzen, ez? ChatGPT-rentzako eta da, hartzen ChatGPT-en LLM-a eta saiatzen naiz nolabait adekuatzen nire estilora, ez? Tekstuak idazteko edo Wordeko dokumentuak egiteko edo Excelako erabiltzeko, baino hau dena programaziora bueltatzen egia, hau da, ez gaude ezer berria egiten, eta iritsiko da momentu bat, ezingo deula hobetu orduan, limitatua izaten jarretzen dut, nik honekin esaten dut, limitatu egingo da, ez dakit noiz, limitatuko da orduan, berriro berpentsatu beharko da, beste krisi bat etorriko da, hau nahi okurtzen ziten gauza bada, ez da gertatuko dela, ez, hau espekulazioa da, baina esan detena da, birpentsatu egin behar dela metodologia hau, ze limitatua da, eta iritsiko da limite horretara,